Kontatu, zeatik, hanbakizu hemen pelotari mordoa de arrakastatxuak, kirolari futbolistak, gizonezkoak, baino emakume bat, zu bezalako palmaresakin, eta ezin bertatik bizi, kosta egin. Bueno, ez gara sekula horti bizi, Nik 4 aldiz munduko txapelduna izan da ere... 4 aldiz munduko txapelduna. Bai, baina, azkenen afizionatu batzuk geha, ez? Gure lanak dauzkeu, gure familia, gure zereginak. Eta pelota asko gustatzen zaigu, eta bai entrenatu, eta mundial bat da honen, bai prestatze geha. Eta, gure maksimoa da, mundial hori da hon, aste hortan, kirolari profesional, sena hori eukitzea, ez? Esatea, jekitzen naiz, korrin, gozaldu, denatzutzako prest. Gero izatea, hoi bukatzea eta etxea bueltatzea eta ama eta oain nekin behar dena, umek, ikastola, baina, egia esan, zait, ilusioa egun zerbait da, nahi asko gustatzen zait, eta, sakrifizio pixka bada, ez? Porque azkenen afizionatu batzu geha, baina... Baina gila da esan dezun bezala, sakrifizioa da beste edozein profesionalena bezala edo gehiago, eta gero ezin bertatik bizi, ez da? Osea, zenian gogorra da, liberian, hola ikustia panorama, ez da? Bai, eta batez ere askotan, ja selekzion zaudenen eta prestatzen naizanen mundial bat, exigentzi maila dalako, askotan gehiagi. Osea, pelota ez da beste kirol bat, gimnasia ritmika bezala, egunero 8 ordu entrenatzeuela, ez? Baina, hala ere da, fisikoa, dieta, entrenatzea joan behar dezu, segun, Iruña edo Valentzia, ni azkenengo urtetan, Valentziaino asteburutan, eta da, exigentzi bat, esate ditela, baina, eske, nire nahi hemen dibizi, osea, esan eskate iguzue, gauz batzuk, hemen dibizia nahi, eskatu, baina guri, ez, osea, eta orduan bada pixkat, ni gaina nahiko gerrera izan naiz beti, kantxa barrunda kanpon, eta, nire arazo txoke eukitut ez, askotan, ez nolako ulertzen, hainbeste exigitu. Guai geha hemen gaueko 10etan Iruña entrenatzen. Musutru egiten, zadana, eta... Ez kuriosoa da, eta kontatu ingoetze, jendeak izate, baina, guk mundial bat irabazi, eta nik gehiena irabazietena, mundial bat irabazita gero izan dira, 2.000 euro. 2.000 euro. Azkenen sartzetzea Consejo Superior de Deportesen zerrenda hortan, eta hor daude baremo batzuk, eta listo, osea, orduan, Baixe. Eta 2.000 euro irabazteko gastatu inber. Eta denbora, eta... Gero dieta batzuk eta ordan dituzte, baina, da... Nixeri bat, berez.